Martxoa 8 dela eta emakumeen egune, urtero egon ginen pentsatzen zerbaiten behar gendula. Eta badie ja urte batzuk ez dela gauza ondikein, eta urten kultura, euskera, gaztedi, eta gizarte zerbitzua pentsau genen zerbait antolatzie. Badirela urtiak azail desberdinetatik gure gauzatxo bakoitzak beri antolatzen nahi dela, eta aurten pentsau dugu, bagien bazela garaia danok batera, zerbait handi haua, politia haua egiteko. Manera esaten moruan elkartu inginen, buruari pixkat buelta batzuk eman eta handitzen joan da, eta gaurko ekitaldia da. Iruditzen gai hauek eta berdintasun gai orokorrin hartuta bai umetan, nerabe garaietan eta gaztetan landu berreko gai dira. Orduan ezinbesteko ikuste gendun ekimen hontan ere parte hartzia. Lehenengo aldiz egin dugu berdintasun diagnostiko bat herrian, eta horrek egin du udaletxeko arlo ezberdinetan ere pixka bat aktibatzea gai honekiko. Dano gaude une oro pentsatzen emakumeen berdintasunarenean lan egin behar dela, baina egia da diagnostiko hori egiteak pixkat denok ipini gaituela gehiago gaiaren gainean, eta behar bada horregaitik ero sortu da arloen arteko lankidetza hau. Gizarte zerbitzutan desente tokatzen zaigu emakumean gaia jorratzea, emakumeakin zuzenean lan nahitia, eta ikuste dugu, nahiz da pauso asko eman dian berdintasunan alde, oraindik gauza asko daudela egiteko, eta hor iruditzen zaigu baita, eta horregatik ekimen hauetan parte hartzeare gizonezkoak bultzatu ditugu, ez talako iruditzen zaigulako, ez talako bakarrik emakumezkoan lana edo gauza. Nik uste dit gizonezkoak ere holako gauzatan implikatu behar digula, edo esango nik gehiago, gizonezkoak beste inor baino gehiago implikatu behar digu, guri zuzenean dagokigulako, gaur adibidez, bilagonan ze pasadan, bortxaketak eta ikusten horren aurrian, gizonezkoak batez ere, badukagula zeregina. Gaur den martxoa 8, baina hau izan beharko liki urtero eta egunero egiten den gauza. Horregatik, pare bat kandela egun bakoitzean tokatzen zaizkiguk. Bat emakumezkoentzat, besteak gizonezkoentzat. Hortzezako erronka. Udaletik emakumean arlua ikuste dugu, kalian ikuste dugu. Hondikan berdintasuna oso urruti dagoela eta egunero dagoela zeina, eta nik espero dut egun hau izatea puntu bat, baina honek indar gehiago behar dula eta danon artean lortze dugun egun ematen arlo guztitan benetako berdintasuna. Danon artean azkenean antolatu ditugu gauza ezberdinak, alde batetikan batukada bat egongo da herrizan zehar pixkat kale girua edo animatzen. Behin plazara heltzerakoan Uxue Alberdik letraratutako abestia abestuko da, eta bukatzeko plazan kandela egindako gaurko egunaren lema argiztatuko dugu. Baina emakumeak horren berdeu, gauzak aldatzeko, eta gu gehan bezala izan da lortuko dugu. Balore berriak landu behar ditugu baino denok. Emakume eta gizon, neska mutil dikotomiatik haratago, pertsona jarri behar dugu helburu. Pertsona askiak.
harreman askiak. Aske maitatzeko, aske lan egiteko, ama askiak izateko edo ez izateko. Eta ez naiz gehiago luzeuko. Guain kantatzea animauna izaituztegu, eta kantaz dion bezala, konplize ditut eta maite ditut denak. Emakume zuzenak, okerrak irtenak, moja txintxo bat eta zerrama irtenak, itxusiak politak, atletak erenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Emakumeak